gaztetxea itxi eta bera bota zuten, gure aldarrikapenei uko egin. Alondiga okupatu eta txakolin ditu zieten handik desalojatzeko. Urduñako gazteria kalean utziz eta hainbat gazte epaiketetan sartuz. Amaitzeko Urduñako gazte asanbladak antolatutako hainbat kontzertu eta ekintza ukatzen saiatu ziren, baina hemendik esan behar diogu, Urduñatik eta Gaztegunetik ez direla pasako.